LH2ko umeak gara eta zuek ez. Gaur saio berezia egingo dugu, gure ikastetxeko sekretu guztiak kontatuko dizkizuegu. Bai, Aitana, oraingo gure ikastetxeko txokoak ezagutuko ditugu eta baita ere ikastetxean lan egiten duten hainbat pertsona hitz egingo dugu. Oso ondo, hasteko zuzendaritzarekin konektatuko gara. Kaixo lagunak, hemen gaude zuzendaritza aurrean. Kaixo bikote, zertara etorri zarete zuzendaritzara? Galderak egitera. Galdera batzuk dauzkazue guretzako? Hasi, ni prest nago. Zuzendari, zer egiten duzue gela horrekin? Gela honetan esaten dozu? Bai. Gela honetan, begira, lan mota desberdin asko egiten ditugu. Eta badakizue hemen 3 irakasle gaudela, ezta? Txuse, Marta eta Hirurok. Askotan lana taldeko lan egiten dugu eta gauza asko elkarrekin egiten ditugu. Eta beste gaur lan batzuk banaka. Bai, orain Marta eta niguna gauden bezala. Eta bazek zaude lan egiten duzuetan? Lana gustatzen zaigu, baina beti gauzak ez dira ondo irtetzen. Batzutan oso pozik egoten gara, gauzak ondo irtetzen direnean, baina beste batzutan keskatuago eta ibiltzen gara, gauzak ondo atera arte. Eskerrik asko, Maite. Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuenean zeo zer jakin, etorri ona. Agur! Agur! Bai, eskerrik asko, Maite, orain eskolako beste txoko bat ezagutuko dugu. Bai, Letion, orain Iboren txiringitoa ezagutuko dugu. Bai, lagunak, hemen gaude Iborrekin bere txiringitoan. Egunon, Ibon, zuk zer egiten duzu gure eskolan? Nik atezain lana egiten dut, eta egiten dutena da, atia zabaldu, atiak itxi, eta gero zerbait estropeatzen bada edo matxuratzen bada, konpondu. Saiatu egiten naiz behintzat. Eta non gordetzen duzu lanak egiteko behar duzun materiala? Alde batetik hemengo almazen txiki honetan, hor dauzkat erramentak eta gero materiala bebai. Diadoten materiala eta gero bebai gordetzen dut materiala atzian, jantokitxan atzian dagon almazenian bebai. Gero bebai hor patio edo luze zen, hor goixan da ona, hor be materiala dago. Eta gero han gimnasio ondoko gelan, han bebai material gehiago dago. Bai? Oso ondo, eskerrik asko, Ibon. Bai, ez horregatik. Eskerrik asko, neska mutila, Ibonen txokoa erakustegaitik. Bai, eta eskerrik asko Ibonei. Eta jarrain ikastetxeko bazterrak ezagutzen jarraitzen dugu. Bai, orain ikastetxeko leku garrantzitsu batera bidaiatuko dugu jantokira. Kaixo lagunok, guk eskolako jantokian gaude, eta orain sukaldeko arduradunak hitz egingo dugu Nerearekin. Kaixo Nerea, zer moduz? Oso ondo. Kaixo Nerea, zein da sukaldean egiten duzu lana? Begira, goizean etortzen naizenean, janaria platerra jartzen ditzu lehengo, eta gero ogisa prestatzen dut,
Eta gero janaria datorrenean, badena ateratzen ditut, prestatzen dut bazkaria, prestatzen dut janaria zuentzako. Eta gero arratsaldean, garbitzen ditu platerak, eta gero lurra pasatzen dut. Eta bueno, maixak eta garbitzen ditu, garbiketa. Eta zenbat ikasle geratzen gara egunero eskolan bazkaltzen? Ez dakit seguru hauten zemadia zen, baina ni pentsatzen dut ia 100 ume izango zaretela. Gutxira bera horrela, 100 batu ikasle izango zarie. Zenbat urte dara mazu hemen lana? 23 urte. Eskolako zarrena gara, Ester eta ni. Horrek esan nahi du ume askori eman diozula jaten. Bai, begira, orain ume batzu daude eta bere gurasoei jaten eman diagu. Ero behintzat eskolan izan dugu. Nire alaba ere bertan egonda eta ume asko ezagutu ditut. Eta guraso asko ere, baita maixu eta maistra ere. Eskerrik asko guztio izenei. Ez horregatik. Benetan eskertzekoa da gure nereak egiten duen lan guztia. Zalantzarik gabe, baina jente gehiagok zaitzen gaitu, ez da Josef? Bai, eta orain beste batekin gaude, Mari Jose. Mari Joseri esker, gure ikastetxea garbi dago. Kaixo, Mari Jose. Kaixo. Zenbat denbora daramazu? Pues llevo aquí 14 años en el cole. Eta Arrateko Andra Mari ikastetxeko umeak asko zikintzen dugu. Bueno, pues en la parte que me toca a mí, que limpio esta zona, inclusive donde estéis vosotros en el aula, pues no suele estar muy sucio. Me parece que está bastante bien. Eskerrik asko mutilak. Bai, eskerrik asko, gaur eskolako sekretu asko ezagutu ditugu. Hurrengoan gehiago. Agur eta zorte on!